Bueno, hainbat eragileren artean antolatu ditugu mobilizazioak Hego Euskal Herriko hiriburu guztietan. Justo betetzen denean hilabete bat, imperialismo yankiak Venezuelan egin zuen azken erasoaz, hildako baino gehi utzi zituen eta eraman zituzten bahituta Nicolás Maduro eta Cilia Flores. Orduan, berriro atera gara kalera batetik eraso hau salatzeko eta gaitzesteko, gainera oroitaraziz ez dela zerbait isolatua. Estatu Batuek 25 urte daramatzate hasi Venezuela erasotuz eta bertako prozesua oztopatu nahian. Hainbat medio erabiliz, eta hor salatzen dugu bereziki blokeo ekonomiko kriminal bat inposatzen diotela Venezuelari.